Basque Culinary Centerren eskutik show cooking edo zuzeneko sukaldaritza erakustaldia izan da Gernika-Lumoko Merkatu Plazan. Hemen bertako irudiak. Vale, urrengo platera barazki batzuk, claro. Merkatu baten gau, barazkiak merkatuko produktu izarra da, pizkabat, bai? Eta denboraldiko barazki batzuk hartu ditugu hartu dugu merkaturen. Eta hil dugune da, hau ere bai, ekarri dote erdi egin da, vale, montatzeko. Eta hil duguna da, egosi. Egosi dugu uretan, bako txabi bere denbora emoniz. Ur berdina, eta zango zu, joli, bat, bi, iru, lau, bos, barazki moka, ez da? Eta bos kasuela etxean eukiteko, eta bila, ez, jartzen dugu bat. Eta azten gara egoste, ba, gutxien, ura gutxien laditzen dauen barazkitik. Vale? Izengo zan, nirengo koliflora. Egozten dugu koliflora uretan, ura gatzarekin, eta gure dugunean bere puntua eman, ateratzen dugu koliflora. Bai?